Kaixo, Jon bastante naz, Zornotxarra, hemen gure baserrian gaude, Ibarra baserrian. Oin dela 8 urten hasi gendun abentura hau. Nire familia esen baserritarra, eta bueno, ni naiz familiko lehenengo baserritarra, eta bueno, hemen ikusten duzune, solo handia dekogu, eta urtean zehar, 110 barietate baino gehiago dekoguz, eta gaur RFA-ai buruz hitz egingo dugu. Gogorra da, lan inbi da, egon behar da, egun eguzkitxoetan, euritxoetan, baina bueno, nik pozik nau, nik aukeratutako lana da, eta oso pozik nago hemen. Hasieran guk hasi ginen gure otarrak oparitzen, 8 familia, eta bueno, gaur egun ja ia 200 familia baino gehiago dira, eta bueno, lista de espera dekogu gure produktuak dastatzeko. Bueno, hau espinaka edo zia zerba da, eta hauek RFA-ak. Hemen, 2 barietate ezberdina dekogu, hau frantsesa izango zen, da hau italiarra, gigante sardo. Bat luzeagoa da, bestea borobila. Luzeagoa gainera, punta txuriduna deko, eta bestea gorri-gorria da. Ezberdintasun printzipala fisikoak die. Zaporez oso antxerakoak diet, ez dugu diferentziarik asmatuko. Nik entxaladan jaten dut gordinik, eta oso fin-finak bakiten dut tipulina bezala. RFA-a urte osoan erein aldugu, abuztuan da uztailan izan ezik udako hile berotsuak direlako. RFA-ak die hortu sale berrientzako produktu egokia, ze 28-30 egunetan badau pres batzeko. Oso ondo osatzen dira, batez ere hemen baserrian bertan eta merkatuan, eta jendea pareka txorta eramaten du astero. Bueno, Joseba, gure dozunean etorri gure baserrira eta gonbidatuko zaitu gure produktuak dastatzera. Venga, agur!